Bueno, badaiotze sokatira taldea munduko txapeldunak eta gerota emakume gehiago mundu horretan. Hori berri ona ez? Zu hasi zinenean... Bai, ni hasi nintzenean 5 bat talde ginen. Bai, harritu ninduen kanpora joan nintzen lehenengo bidaian ezin zen... Zara, baina zen belekuten iten da sokatirea. Zer lehenengo mundiala, Eskozian izan zen, 2004an. Eta Australiako emakume taldeak, Estatu Batuetakoak, Europa iparraldeko guztiak, eta nire txunditu gehien txunditu ostena zan Japoniarrak izan ziren, baina, honik zer. Baina badokete tiratzeko modu bitxia, dena potentzia. Bueno, orain aldatu dute. Orain mendebaldera begira, eta esango neuke Euskaldunei begira luzaro dabiltzala, sorionez edo, sorionez ez, Holanda, zoritxarrez ez, sorionez, gure zoritxarrerako, azkenean hemen teknika aldetik taldeak oso onak gara, ez da nire taldea delako, baizik eta Euskal Herria osoan goma gainean oso maila altua dago, lur gainean ere bai, baina batez begoman eta referente gara. Eta zenbat aldiz harrapau dugu taldekideak edo entrenatzaileak edo grabatzen dauzela, gure tiratzeko angeluak neurtzen eta dira hori. Eta orain gure teknika hori hartu dutela esango neuke. Oso azkarra dira, kopiatzen eta hobetzen. Klaro, eta gero batez ere baliabide aldetik dekie gure aldean... Badituzte, Japoniar marka ezagun batek, badauka sokatirarako bereziki diseinatutako zapatilla pare bat. Bai? Bai. Ez dira merkeak gainera, eta zapatilla pare batek final bat eusten du, edo tiraldi bat eusten dizu. Gero ja galtzen du marruskadura indar hori, eta... Hane, nolatan sartu zeinen mundu honetan? Ni betidanek ibili naiz askibali munduan. Eta, pandemia zela eta taldeak ez desagertu, baino entrenatziari utzi zioten eta bizikletan ibiltzen atzi nintzen, eta lagun batek esan zidan haiekin joateko entrenatzera, eta iritsi nintzen eta geratu nintzen. Eta ja, guztiz engantzatuta? Sokagatik eta haiengatik baita, sobre todo haiengatik. Girua, zein garrantzitsua den? Bai, oso garrantzitsua. Ordu asko entrenatzen eta... Bai, azkenean denboraldian zehar ordu asko emate ditugu entrenatzen, eta berria izan da azkenean momentu batzutan gogorra da, azkenean zure burua ikusten dozu sokaren kontra, da taldekideak eta gure entrenatzaileak asko laguntzen digute azkenean. Era hori irudi batzuk eta ikusten ditugu, ematen ondo erraxa, baina ez da bate erraxa gaina gauza bada goma gaina, lurrian ere beste motatako sokatira bada, teknika eta aldatzen da asko. Eta, jarraitu horretan eta jarraitu munduko txapeldunak izaten, Saiatuko gara, saiatuko gara. Ez dakatu. Herriendeko su jentea fuerte, baina, ingo